Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen aurkezpen berri batetara. Normalean pelikulak edo zinemaldi alternatibo erako guzten dugu, eta horregatik jarri gera gaur galaz. Baina, duela aste batzuk, Beñatek dokumental bat edo film bat atea zuen, eta idatzi zigunean aizu, gustatuko litzaizueke Marruman proiektatzea pelikula hau. Nire erantzuna zen noski baietz, eta uste minutu bat baina gutxiagoan erantzun diola. Beraz, behin izan genuen hemen, 2019an ikusi berri dut. Ezakit goratzen dezuen Apardez edo trilogia famatu horrekin. Eta orduan dik pixka jarraitu dugu bere karrera, eta orain dokumental hau batea duenez, ekarri behar genuen, gurera. Edo gutxienez baiezko bate ban, eta elkarrizketatzeko gogoekin gauden. Beraz, Beñat Iturrioz, zuzendaria, eskerrik asko nea etortzeagatik. Eta zoriona dokumentalangatik, iritsi zaizunagatik. Eta bigarren gonbidatu bat ere bai badugu, Juanjo Iturrioz, edo Iturri deitzen ziotena. Ezakit orain dikan jarraitzen zaituzten horrela deitzen? Ez, normal, ez. Bueno, batzuko handi bai, Iturri, batzuk bai, kitxik adibidez, kitxik eta Fausto betak. Garaiagetako. Kitxik, bai. Bueno, baina orain dela gutxi, portu hau zuen gina erraniko pozuan, etorri zan tipot, esan zuen, Juanjo Iturrioz alias Iturri. Ni ez den ezagutzen. Eta ze pelikula ikusi dugu, Enarak dokumentala edo filma. Eta hor atzean zaudetenak, podcastaren atzean zaudetenak, ikusi ez balin badezue, nik uste Laister ikusteko aukera izango dutela, ez? Bai, espalima da, hau mititzen deneako ez dakin unen. Bai, seguro berandu hau izango dela. Baina, ordurako espero dut ETV ikusgai egotea, ez dakize plataforma 11 horietako batean, baina bai. Jarriko dugu, podcast hau ikusten balin bazaudete, informazio taulatxoan hor eukiko duzu esteka ikusteko dokumentala. Enarak izena du dokumentala, Enarak egiten du, eramaten gaitu 1960 pikoko garaiaietara, eta utziko dizuezuei esplikatzen zerta Enarak edo zer zen. Zer zen Enarak ustut, beak hau eta orkastuko gula. Aztuta genuen gu zertzan Enarak, oso gazte ginela, seminarioan ginen, denok, eta seminareko kursokidek edo osatu genuen talde bat, oain apaizadan batek edo esan zigun, zeratik ez zazu egiten, bakoitzek bere kasa ibiltzen ginen, nik itxirekin beti ibiltzen nintzen, eta Antxonek adibidez gitarra jotzen zuen abea bakarriek, eta Meltxorre beste batekin, eta horrela. Eta zeratik ez zazute talde bat egiten, eta horrela hasi ginen, eta horrela formatu genuen. Talde bat, pop edo, momentu hartan egiten zana, edo horrela, eta seminarion. 1960, gu lehenagotik hasi ginen, 1965, 6, urte horietan. Eta, ensaiatzen, da batea eta besta, eta hasi ginen, eta gero, gure bidea izan da, seminarioz de kanpoa. Eta herri ibiligea, herriko festata, herri txikita, haundiagotare bai, baina Orexan, Balearreinen, eta herri txikitan ere bai, eta haundiagotan ere bai. Eta bat eta beste ibili ginen, eta hori izan da, gero soldauzka etortzen da, eta soldauzkakin, soldauzka jo ginen denok, bat abesten atzetik, eta horrela bukatu zen, 4-5 bat urte edo ibiliko ginen, batitik bestea. Orduan asko iteziran baitare ikastolan sorrera izan zen, eta ikastolak dirue behartzen, eta iteziran jaialdi pila bat ikastolaren alde, eta orduan horietan parte hartze genuen guk, eta baitare ez doka mairukok, eta orduan momentu hortan gabiltzanak ez da, kantatzen da horrela. Eta hori izan zen, gure bizie gutxu gara, hor sortu zen, eta hortik ja abitu ginen egan, eta soldauzka jun arte. Pasazea dokumentalaren hasiratik bukaerara salto baten, igual
pixkat jakin marko dugu artean zer pasatzen. Ze bat urte zen euskaten talde hasi zen utenean? Guk 50ko gea, hasi ginen 15, 16, 17 urtekin edola. So gaztetxo. Gazte hasi ginen. Gainera herrizarri. Karo, hor gaude diktadura garaian, seminario batean, eta ni bezalako gazte batzuentzako, imaginatu dezakeguna garai horietaz eta gainean seminario batean ez da gero dokumentalean usaintzen dugun hori, ematen du nahiko askatasuna zen eukatela, ez bakarrik kultura edo musika egiteko, baizik gainean euskeraz nola ziren garaiaiek edo... Guk sorte zen gendu, porque alde batetik txikitan ja satura, guk 10 urtekin saturara jute ginen, han 2 urte egiten genituen, eta gero Donostira etortze ginen ja. Eta han izan genuen, irakaslek ere, nik uste, gutzeko oso zarra ziren, baina gero ikusi eta oso gazte ziren. Eta tartean zegoen, Joan Mari Lekuna bat. Joan Mari Lekuna oso personaje importante izan da, poeta, idazlea, denetik ez da. Eta gure kantan letra egileare bai, gilenetan ere bai izan zen. Eta beak esaten zuen, baita ere hori itzulpena egiterakoan, itzulpena izan bertzuela, originala bizainona edo hobea, beak esaten zuen Juan Marik. Eta hori, eta beak itezizkigu kanta gehienak ere bai, beste batzuk kantu ertxundi, eta beste batzuk ere bai, baina tartean beak. Eta horrela, gu sorte izan gendun baita ere, txikitatik musikare asko entzute genuen. Jeki itxeginen saturranen, timberekin, loartze genuen, eta esnature bai. Zer da saturraran? Saturraran barkatu da, motrikuko oan ja desagertu da. Guk ez genuen sekulan jakin, saturraran zerra izan zen. Gutzako beti izan zen seminario bat. Eta gaur egun ez dago ez, arri bat ere ez dago, han bertan, dana desegin zuten, ez dakit noren eskutan zegoen, baina ez dago ez, arri bat ere. Baina gero jakin dugu orain, lehen kartzela, emakumeen kartzela izan zala urte batzutan. Naiz eta lehenago ere izan seminarioa eta horrela. Saturraren dago motrikutik ondarroako bidean hor sartuta eta itxasertzean, eta ikusten dituzue, pelikulan ikusten dira, ze arkaitz politiak eta dauden hor Saturraren, da hor zegoen seminario bat. Eta hor egote ginen bi kurso, eta gure kursoak adibidez, zeituen igual 10 izango ginen kurso batean. Bi kurso egote ginen. Eta betzakin eta monjak eta gu bakarrik egote ginen. Hoi da Saturraran, da apaiz etxe bat zan, momentu hortan. Guk horrela ezagutu genuen. Eta gero hor 2 urte egin genituen, eta gero Donostira etortze ginen. Baina, hasieran esaten nuen, hor, edo gutxinez guri izten zaigunagatik askatasuna zen eukaten, kultura egiteko, euskera egiteko, gainean ematen du momenturen batzean dokumentalen auspotzen zutela, ez? Euskara erabilera hori, edo... Nik uste dut alderritutatik, esaten dizu, zaudelako, baitare beste liburu bizko bat atera zuten hau Donosti nintzuten, boga, baina baitare hor gordetzen ziren Euskal Herriko hainbat kanta, eta nik uste gaur herri eta kaletan kantatzen danak baino asko hobea azala ordukoare bai, boga, oso kanta. Hortik hartu genituen kanta batzuk, eta guk, Euskararen alde, guk euskeraz gu aztu ere egin genuen, guk dena erderaz ikaste genuen, Guk herritik atera eta urte guztian zaudean beste batzukin, eta ez pensa, orduan seminario, behin ja 13 edorlani badakitan seminario etorritara, Donostira etorritakoan hendik apustu egiten zala, euskera 2000 urtera ez zala iritsiko. Desagertu ingo zela lehenago, askoz lehenago. Eta niak horretzen nahi zola esatzen batean, 2000 urte iritsiko da, eta pensa, orduan guk euskera galduta genuen. Berreskuratu genuen berriro, herrira jun, daitzeiten, eta gero. Baina, alde batetik ere suerte izango duen, Juan Mari Lekunak erakusten zizkigulako, kanta pila bat euskeraz. Eta, ambientea etzan lotua. Anekdota bat, ez da? Baina gu sartu ginenean, orduntxe,
ordu arte jantziak jerseak izan bertziren beltzak. Eta ordutik gusartu ginean, orduan izan ziguten, edozein koloretako jersea jazteko eta horrela. Eta nik orduan beltza aukeratu nuen. Baina, zan urtea iektzien, gu gaina 10 urtekin, gu 9 urtekin jun ginen mojatera gaina, kitxita biok. Eta bueno, beste batzuk ere bai, seminario aurreko ikasketa batzuk egitea. 9 urtetik etxetik kanpoa, eta dena erderaz, noski. Eta etxea etorritakoan, baina, claro, etxea etortzen ginen, pues, eguarritan, aste santoan, eta udarare bai. Eta, bai. Eta nola esplikatzen zu seminario batean euskaraz abestu alizatea edo entsaiatu alizatea edo? Bai, guk hasiera baten, ez ginen hasi euskaraz, kantatzen ere, baina kitxita bio, dakigu bakarrik hori. Guk egizte ginen arbitira, bestiek etzegoen ordu, eta arbitira egizte ginen, eta orduan entzuten genituen, ez dakit nun entzuten genituen kantak. Musika den da, ez? Bueno, musika asko entzun dugu, porque lehen hasi netz izaten, eta guk saturarenen, batez ere, esnatzeko eta lo iteko, timbre izateke nuen, baina larun bat iluntzetan jartzen ziguten musika. Eta igande goizetan ere musikakin esnatzen ginen. Da, musika ona, Osea, bueno, klasiko zen, baina... Bakarri falta zizu esatea, ez oraingoa. Ez, klasikoa zen, baina klasikoan ere, bueno, borsak edo bueno, onak, bueno, gutzako... Gauetan, claro, 10 urtekin etxetik kanpora egon, eta horrelako musika batekin gauean, bakitze bere hoean, pues, negar batzuk ere bai, Bai. Baina, bueno. Bueno, baina, zuri bai galderan bat egin beharko. Izut, ez dakit noiz iritsi zitzaizun zuri enarak existituztenaren, ez dakit beti da nik jakin dezun, edo azken urteotan investigatzen eta esan dezun, hemen bago, zerbait. Osea, nik uste dut beti da nik jakin degula, porque etxean bat zegoen vinilo txiki bat 3 abestikin, eta seguraz, bueno, ez dakit, igual izkutuan egon gozan, edo horrela, baina beti jakin izan dugu. Gero nera nahiak esaten zuen, aitak esaten zula rockeroa zala, baina, eta harrik nera nahiak harri izan dut esaten zula, baina nola izan goza rockeroa, 3 abesti besteik ez bali motezu. Eta hori bakarrik, baina ez genekin ezer gehiago, ez? Eta noiz baitu argazkiren bat beste, baina bueno, hori dena izkutuan edo gordeta zeon. Orduan, bueno, jakin mino horrez bultzaturik edo igual, ez? Asintzan... Barkatu, baina aurretik, guk ezkenen diska hortan grabatzen duguna da kanta tradizionala. Nik uste eskatu zigutelare bai, baina gero ondoren, eta batez ere Jaime sartu zaren, estinuz da horrela, guk egiten genuen musika, guretzako oso berezi, King Crimson eta Procol Harum, eta musika guretzako ona. Eta momentu batean, claro, semeak entzuten dituzu musika jartzen dutela, eta esaten duzu, ostras, eta zuek baldak ez dut zein da King Crimson. Entzun aldez dute sekulan. Baldak ez dut zein da Procol Harum, edo Moody Blues, edo talde hori ezagutza dituzue. Semeari batez ere harri esaten egon, eta bainatiri ere bai, eta hortik ateako zen esatea, bueno, pues, guk disko egin genuen, beste zerbait ere grabatu genuen, eta gutzako igual interesanteagoa, edo horrela, importanteagoa momentu hartan, baina galdu zana, ez da? Baina pixka bat hortik, beraiek ere, musika entzun dute, nire ustez, bueno, gure guztokoa. Hori generazionala da. Bai. Generazio guztiek esaten dugu, eskorengoa, edo dauzkagun, atzetik datozen generazio berri, entzuten zuen hau edo. Baina, bueno, guk bai egia dela, entzuten genula musika asko etxean, 10 erdiaroko musika banda batean hiltzen zen. Nekin nola bukatuko zenuen esaldia. Aita rock banda batean, baina gero, bueno, koruetan biak ezakize, eta bueno, gero denak musika joizan dugu nahi arreba guztiak, eta bueno, musika entzun izan dugu ere, bai, baina ia, kuriosoa, John Maia, dantzaria, pertsolaria, baina
niretzako Jon Maia, lehenengo izan zurenean Jon Maia, nik erlazionatzen Jon Maia bluesmanarekin, bertsolaria edo dantzariarekin baino lehenago. Jon Maia bluesman mitikoa da, Blues Breakersekoa, Eric Claptonekin da ibiltzen zana, eta inglesa eta bluesaren leyenda bat, ez? Eta orduan etxean Jon Maia genukan, orduan nik lehenago zaudun Jon Maia baino, eta Jon Maia baino, Euskalduna. Maier, hola. Jon Maial. Bai. Eta orduan, ezin maz, da ikusteko pixka, como etxean bai entzuten nula, eta lehenago entzuna Jon Maia baino. Orduan bai jasotzen genula pixka horri, eta bueno, hori, tartian ere, zegoela, beste enarak existitzen zanaren berri, baina ezer gehiago ez. Eta orduan, ez da, 2000 eta amaseian, o mazazpin, o lakon batian, jatu harko da honi buruz, inbarko da zerbait, eta horren jakin minez, horri buruz jakin nahi nuelako gehiago, dokumental bat egitea pentsatu nuen, eta hori izan zan pixkat dispositiboa edo bidea horri buruz ikartzeko edo jakiteko edo horrela. Eta orduan, unintzan, elkarrezketatzen taldekideak eta taldearen bilakaera ezagutzen, eta aldi berean, aita duela 50 urte zein zan ezagutzeko ere aitzaki bat izan da. Eta hasiera baten ez nekien hitz egineko zuten, taldekide, pero ez nituen ezagutzen, bat ere ez. Eta gainera uste nuen hori, kitxik, oen dela 25 bat urte, eman zituen azkeneko elkarrizketaen araki buruz, uste nuen etzula ezer jakina izango, Antxon, Turkian bizi izan, konbersoa da, sunita da, konbersoa egiten danean, iragan aztu behar du, ezin du musika entzun teorian, baina berak sekretuan entzuten du Benito Eratxun, eta olako gauzak, baina, honek ez du jakin nahi bere komunitatean, berak musikarekin erlazioa izan zuenik ere, atea itxiko dit, pertur ikusi zute, galetzkari egon nintzen bere taldekide hoiei, gero birizan gorkan horri, bere familiakoei, inork etzekin ezerrez, enaraken egon zanik, etzekin ezerrez. Eta Estinusek beti bere biografia buruz irakurtzen dezunean, beti azten da, Brakaman dala bere urrengo taldea, eta hortik aurrera, eta orduan, honek igual renegatu iten duen, orduan, usten nun etzala ezerraterako. Baina ez dakin nola pasatu dan, denak hitzegin, posible izan dela batekin da besteekin hitz egitea eta puzzle hori osatzea. Eta orduan puzzle hori osatu ala, gainera bakoitzak bere bertsiotik eta horrela sortzen da olako, guztien arteko formakuntza horretikan historio bat, eta balio izan dit, hori, taldekide guztiek ezagutzeko, eta erekin kafe asko hartzeko, eta dokumental hori egiteko. Zurekin batera edo zu gurekin batera ikasi zenuen zer zanen lanak? Dokumentala egin bitartean hasi zinen edo ja behin dakizula zerbait zoaz hori grabatzera? Esate, taldekideak grabatzen zenitun enkrudo, ezer ezagutu gabe ez ezer, hemendik zer ateratzen dan, eta gero, adibidez, behin grabaketa guztia dauzkazula moldatzen dezu dokumentalari emate diozu itxura bat, edo ja badakizu noruntz nahi dezun zerbait badakizulako? Abiatzen naiz norabide batekin eta premisa batekin historia zer izan zitekenari buruz, daukaten informazio gutxi horrekin. Baina dokumentala 3 aldiz egiten den gauza da, idazten dezunean egiten dezu behin, grabatzen dezunean gertatzen dira beste 1000 gauza eta sortzen da beste pelikula bat, eta editatzen dezunean beste behin. Orduan, abiatu nintzen hor, baina ez nekien zer esango zuen, eta segurazki eta beste bertsioa kontatuko dizu elkarrezketa hauena, eta beste aldetikan nola jasotzen zituzten, baina, nire indoan pixkate bai, dena jakin nahi beharrean, pixkanaka jaso nahian, eta progresiboki elkarrezketa desberdinen ondoren, eta pixkanaka jakin, eta bati da bestia elkarrezketa dut. Orduan, aitari elkarrezketak egin ala, ampliatzen induan informazio hori, eta beste taldekidei jaso ala, bertsioak edo beste erpin horiek ezagutzen joan nintzen, eta bitartean, bilaketa horretan, gauzak topatu ere, ordura arte ezagutzen ez nituen gauzak, hori larraitzeko historia guzti hori, entzuna nuen, baina ez nekien azan, Lazkako artxibora jo nintzen, eta topatu nintunean antolatzaia beha izan zala.
Manekin existitzen zala jaialdi hau ez antolatu zutela, edo multa jarri zietela, edo ez, eta gero multaren ondoren ere bai, badago gutun truke bat, pensamiento navarroko tipo horrekin, eta zuze bere txinala batzen. Eta oizponare bai, junbarri izan genuen, eta nintzat junbarri izan nuen, oizpoaren gara bai, pixka bat, orduan prensan ze esatezan, eta oizpoak ere, seminarian egontako jende batzuk, eta hoi antolatu, eta beste gertatu zen, edo. Baina elkarrizketak beste aldetikan, elkarrizketak izan die, bai, eske biak galdera bat, eta gaina galdera guztik die bapatean, eta grabazioa dana bapatean. Osea, ez dago aurretik ez zer esan zuen artean esatezu? Ez biak guri galderak eginez bapatean izan dira danak, eta, ostras, eta, claro, oaintala 60 urte edo 50 urteko kontuak, eta galdera erantzun behartzen duen, hori bakarrik, ez gehiago, ez zintzabaldu, porque ja beak plan bat bazuelako, eta guk hori galdetzen zuenari erantzun, altzen moduan, eta horrela itu da bai egiten. Bueno, lehenengo gauza entzuten zaizuna dokumentalean, da, kitxiri galdetu beharko jot. Hori da lehenengo, gaur egun barzuen, baina, bueno, ezin izango etorri, eta... Bai, pena bat, baina, bueno, beti etorri da, baina gaur ezin zuen. Bai, kitxiki, porque nik uste lehentxo idatzi niola zerbait, eta ikusi nuen, etzokela ondik, horrela, enaraki buru zerbait adierazteko, eta horrela. Eta ez nekin, ze pensatuko zuen, da ni bakarrik ez nuen ez esango. Ni bakarrik bai izango nuen, baina nik esantako getzuen balio. Gutxienez kitxik eta biok esantako bai. Baina, ala ere, hasieratik notatzen zaizu, ez dakit nola esaten duzu, baina hasieratik izan ziteken zerbait edo horrela, gelditzen zaizu, notatzen zaizu daukezula hor, morriña pixka bat edo... Bai, beti, izan dut. Beti. Bai, nik uste dut... Beste batzuk, ematen du, pasatako historia bat bezala kontatzen dutela, baina zu haukazu hor... Bueno, aztutan euken, baina bai, gero ikusten nola, musika, nik uste dut, ezken adierazten dut moduan, ez da, nik uste dut importantea dela baitare, barruko kontu horiek esateko, eta azalarazteko, eta, bueno, segun ze, eta... Bai, pena hori, pues, moztu egin zala, soldauskak moztu zituen, plan pila bat moztu zituen, soldauskak, eta tartean, pues, guri tokatu zitzegun hori, eta horrela moztu zen, eta, bueno, pues, horrela gertatu da. Pixka gainetik pasagera, baina, bueno, musika egin zenuten, euskaraz egin zenuten, momenturen batean, zu galdetzen diozu, zerbait politikoa egin zuten, eta berak esetz, baina, zo esatezu. Igual politika eginez, baina ezer politikoa egin bai egin zen dutela, zeren euskaraz egitea, hori sustatzea eta bar, kokatzen zintuzten. Justo, jungian ikustea apaiz kartzela, Amuriza eta hauek kartzena sartu zituzten. Bai, joatzen, apaiz kartzela dokumentala. Bai, Mikel eta zerbitan sartu zituztenak. Bai, Zamoran egon ziren apaizako kartzelan, bai. Eta, aktivismoaren gatikan eta baita bestea. Eta jungian ikustea dokumentala astigarra gara, apaiz kartzela eta hor, justo horiek, kartzelan bukatu zuten eta politikoki posizionatu zian eta militatu zuten nola bai, ez da, justo aita esan zuen, momentu hortan taldean ginen, musiketen eginen. Baina musika egitea euskeraz eta rock egitea euskeraz, 60 pikuan, ian bai da beste modu batean herrigintza egiteko modu bat, eta, ez da egit. Bai, konturatu izan gabe ere. Ez gero hori, goatzen ez, eresbileko Jon Bagues, zuzendari hoia elkarrezketatzea junintzan ere bai, eta kontatzen zian nola, normalean generazio berak ez duela generazio bere burua baloratzen, baizik eta ondorengo generazio izaten dela aurrekoa baloratzen duena, eta norberak berea ez du egiten. Eta orduan, badago hor pixka bat, agian gauzak egiten dira, eta agian guk gaur egun hemen gauden guztiek ere egiten ditu gauza txikiak ematen dutenak ez dutela ezertako bali, edo, baina gauza guztien akumulazioak badu, beste oso bat, eta hori ustut herrigintza dela, eta herrigintza bai da.
Bueno, guk uste, guk ez doka mairu hortzegon baita ere, euskeraz kantatzen zuten, eta beraien kantak, edo kanta tradizionalak. Guk igual jo genuen, baina guk bai aukeratu genuen, kitxik esaten do beti, aukeratu genuela euskeraz kantatzea, eta aukeraketa hori ere importantea da, momentu hortan, hola gu bezalako taldea bat. Grabazioak ere, esaten dugu gure taldea ez da importantea, eta grabatu genuela, euskeraz kantatzen genuelako, bai, noski. Baino, baitare, nola da, beti, biobidek aukeratu zituen, amabost edo amasei diska grabatu zituen, etorri ziren Kataluniatik tekniko batzuk eta grabatu genituen urnietan. Eta kasualidad da, danak ez doka amairukok direla, eta gu gehala ez doka amairutik kanpoa gaudena bakarrak. Beak aukeratu zituen. Orduan, zerbait egingo genuen, modu batea edo bestea, baina, ez dala... Talde gehiago zeuden? Talde gehiago? Bai, talde bat zebizten. Euskeraz ez dakit. Guk dena genuen euskeraz. Hoi aukeraketa egin genuen, eta dena kanta guztik euskeraz. Eta kanta oso berriak ziren, porque pensa noiz atea ziren Procol-jan, Noches de Banco zaten, eta edo Modi Blues, eta King Crimson, guzti horiek urteetan atera ziren, eta guk berala egiten genituen. Talea bat zeuden, erderaz roka egiten zuten taleak, hemen Donostian bertan bat zeuden pilo bat, eta euskeraz egiten zutenak, nik askotan ipatzen dut, Bihurriak, Gurmendia izpen taldea, Arantxa gontzan Londresen etorri zan, eta zeizan nabai roka egiten, euskeraz ez dena. Bai, baina, hau ere bai, rock, pop, bolako zerbait, ez, eta horrelako talea bat zuen, konjunto formatuan hori, bost pertso, gitarra, bajua, abeslaria, bateria, batzutan gitarran bat, ez da egite, beste tale, ameslariak ez, joloak, edo, bat zuen joloak, ameslariak, urretxindorrak, Bihurriak, eta badaude taldeak, agian rock ez, agian gehiago, konjunto formatuan, eta igual folk aldera tiratuz, popera batzuk, eta bazeuden, baina batzuk ez dute diskorik grabatu, eta gehienak 4-5 urteren bueltan desagertzen zian, X motiboen gatikan, ez? Baina bazeuden taldeak. Imanol Urbita adibidez, Imanol Urbita nahiak taldekoa, eta nahiakin ibilitzen ziren, Euromarren jotzen zuten, eta gero beste batzuk ere badaude hola jotzen zutenak. Eta, euskeraz denak, ez dakit, baina, gutxi gara orduntxe hasi ginen, danak bizka bat, kanta guztiak ez bat ziren, eta... Dokumentalean badaude vinilo pila bat, ez dakit norenak, baina irudikteki bat sortzeko dokumentalean zehar, dago hor, ez dakit, jasoketa pila bat, bai viniloak, bai enaraken iruditegi ezberdina, bilatu ezu zegoen guztia, eta kitxinatara jonda edo, baina hori dena sortzeko behar dezu ja plan bat, edo material faltagatik astentzea bilatzen zer dagoen enaren inguruan, eta nola jartze dituzu horrelako viniloak mahai gainean eta horrela. Bi motiboen gati, batetik hori viniloen gehienak aitarenak izango dira, eta baino hala ere, esaten izut 3 aldiz egiten den dokumentala izani, edizioan, montaia ere bai, baina gehiagotan egin, desegin, berriz egin, eta holakoa da ez, orduan, momentu batian, nahiz eta plan bat eukita agian izan gehiago, oinarritzen zena haien testigantzeta, baina gero akinun pixkat igual kontakizuna gehiago sartzea neure burua kontatzen, kontestualizatzeko gauzak eta ez, ulertzeko, ze bestela kontestualizatu gabe agian ez dugu ulertzen garaia zer dan, edo ez dugu ulertzen zer gertatzen ari den, eta ere bai, material falta zegoen, argazki gutxi batzuk, 3 abesti besterik ez, eta ez, bideorik ez, eta orduan, horrekin dokumentala diteko 3 abestirekin, zerbait egin barko da hemen, eta orduan, pixka da zintzan tiratzen leku batetik bestetik, txoriekin obsesionatu, zazintzan hori, txorien
txorien kantuak entzuteko saioetara joaten, enaren azpi espeziak identifikatzen hasiz, etxian enarentzako kabioa jarri, zabarre etortzen zian, momentua, gero ez daude sartuta, claro, baina, porque dokumentala ez, prozesuaren soberakina da, ez, prozesua edo, ez, handia bada, baina bai, momentu batean irutu zitzaidan, txindokien gainean egan inbar nuela, ez ikaron bihurtu behar nintzela, ni neuen ara bihurtu ez dakiz zer, eta momentu batean ez dakit nola lortu nuen beste batekin parapente bat, eta bai, han putro batzukin egan, eta aterrizatu nuen larretzeko kanpo horretan, baina gero esan honek ez du zertako balio, eta bai, txoriekin gauza asko, ez, eta baina utzi nuen pixka, como, bueno, batea irikitzen dugu, hemen rekursoekin, da abernoa bazen. Eta zeuden paralelismoak ere, bai, gero Mikel Olano baso zaina, baina txoriologoak esplikatzen ditu gauz asko, eta esan du, jode, paralelismo asko dituzte enarek, eta agian erabiliziteken, eta alegia, rekursoak erabiltzen hasi nintzen, hasiera batean modu ordenatu batean, eta gero esan, bueno, utziko barra libre bat, eta edozerrek balio dezala, eta behin horretan oinarritu nintzenean edo, erresago egin zitzaidan edizio hori egitea, eta beste nora bideo batzuk ematea, agian ekilibrio pixka gaixiago ematea, ze hor baude kapa desberdinak, eta bueno, guztien artean ekilibrismoa egitea. Batzutan esan duzu, daudela 3 momentu dokumental bat egiterakoan, 3 montaje edo, hago baten bat bereziki gehien gustatzen zaizuna, zaki bibliografia guztia jasotzea, edo elkarrizketak grabatzea, edo gero pilatzea rekurso horiek, edo gero montajean hau horrela kokatuko ez ematen diot sentimendu bat. Hago baten bat, igual ez, Ja, karo, bilaketan edo idazterakoan ez dut egin ustuketa artxibistiko bat, alegia ez naiz iritsi bukaera arte, imposible dalako, ez daukatelako denborarik, ez da errekursorik, alegia bilaketa bat egin dut eta bilatu ditut artxiboak eta materialak eta horrela, eta horregatik ere bai utzi dut bukaerako kreditutan pixka bibliografia hori, norbaitek noiz bai zerbait egin ebelin badu, norabide horretan edo beste talde bati buruz hortik jarraitzeko, ez? Osea, ze gertatu zitean nahi ez, Eibarko artxibora jun, banekilako han egiten zala, euskal kantarien konkurso moduko bat, eta hor ikusun argazki batean kamera bat zegoela, argazkiak, jo nintzen eta zeukaten materiala Eibarko artxiboan, baino sailkatu gabe, orduan zuden argazkiak eta taldeak, baina ez dakizu zer dagoen. Baina nola hemerografia berreskuratu nun, garaiko egunkariak, banekien egun bakoitzen ze talde jotzen zuen. Orduan joan nintzen eta horrekin lortu nuen Eibarko artxibategian zituzten argazki guztiek siglatzea eta jartzea, hau da taldea, hau da abeslaria. Eta orain norbait jute malin badai barrera badaki zein da abeslari oitako bakoitza. Orduan, bueno, hori divertigarria da, ez? Baina, claro, zenbat artxibo egongo dian galduta, ganbaratan, artxibo pertsonaletan, ez, informazioiek, edo zenbat gauza aurkitzen den kasualitate hutsez, eta edo norbaitek lehenago definitulako hau da taldea edo bestea, orduan. Bueno, bilaketa prozesua, bueno, nik historia ikasi nuelarik. Historialari gazalako, zatik lan hori, baina esan nahi dute ez gehiengo dutela... antzako izango zan. Baina ez dut ustuketa batekin, esan dute ez hori, ez naiz bukaerara iritsi, eta eske hori, hori kriston lan da, eta baina orduan, bueno, ere bai filme hau baliabide eta denbora eta urriekin egin da dago, orduan, hori, baina bueno, badauka interesgarri, kutsu interesgarri, baina grabazioan bai hori, esan izutena, desbideratzen hasi nintzanean eta utzi nirenean ere buruari desbideratzen, pues, olako gauzak egin nituen, parapentean abiatzea, edo, bai, bueno, milaka gauza grabatu nituen, eta gero ongo da hor sartuta, pues, 100% edola, ez? Baina, desbiderazio guzti horiek, eta momentu batean itxi, eta zertan ari naiz, eta bueltatzea, eta, bueno, hori divertigarria, eta jartzen dituzunean bideoiek, horrazten zenean elementu horiekin edo eskura dituzun gauza horiekin abiatzen, hor nabaritzen hasten zea pixka sorkuntzaren gainean surfeatzen nahi dela, eta hori divertigarria, eta hori berdina gertatzen da nik uste, nire kasuan, edizioan bertan ere bai, hasten zenean piezak jartzen eta topatzen kontakizun bat, eta baina, regrabatu nituen edizioan gauza asko ere bai,
bideratzeko eta horrela, orduan, bueno, bi fase horiek nik uste dut idazketa baino. Ni uste azken, edo, esango nuke, behin gidoituta daukazula, edo dakizula dokumentalaren zentzua, doazela hor tarteko iruditegi hori, diskoena, txorien kantuena, zapatiena, diruarena, hor gero sartuko gea humorearekin, baina hor daudela nola beteko detau, kontatzen dena entzunez, edo elkarrizketa batean, eta ez dago irudirik, eta zer egingo dut. Bueno, originaltasun hori, suposatzen dut ez dudala ni bakarrik ikusten ze argiasariak ustet horrelako zerbait ere bain mentzionatzen zula, originala dala kontatzeko eran baliabiderik ez dagoenean, edo irudiri askorik ez dagoenean. Ja, nik ez nik ez daki baloratzen, kapotikan, orduan. Originala dala, bai. Gauzak hola, baina hola teatzen zaizkitelako, orduan hori hortikan june. Egia da, esan leheno, nindoala egite modu batean, eta neure buruari baimendu nianean, barra libre egitea, eta errekurso horiek erabiltzea, pues komodo egon nintzala, eta hor jorratu nola pixkan ere estiloan, edo horrela esango nukena, baina hor arte esan dizut. Bueno, orain itxurri, pixkat dokumentala ikusi ez duzuena, gomendatzen dizuegu, batez ere podcastaren bestalean dagoenentzako, baina gainetik pasata, sakondu gabe, 65 hasten zate. Zazpin edo da. Gu bakarri bai baina zazpin edo hasiko. Kontzertu batzuk eman, lehenengo grabaketa bat, vinilo bat 3 abestirekin grabatzen dezue, gero taldean badaude mugimendu batzuk, batzuk juten dira, beste batzuk sartzen dira, beste grabaketa bat egiten dezue, erretzen da estudioa eta hor galtzen da grabaketa hori. Hori eta asko, bai. Larraitzeko kontzertu famatua, mili eta sekabo. Hori pixka gainetikan, baina zuk orain atzera begira zer da zuretzako goxoena, oroitzapen goxoena, eta gian zein den mikatzena, edo garratzena. Goxoena, igual momenturen bat. Hori da nik egiten izkion galdera. Kontzerturen bat, edo... Oso zaila, hola... Goxokoena ez dakit, porque danak zuten arazo bat, eta da kantatzea jutetzea, eta gustua zaude, eta lagunekin jutetzea, eta gero bukatutak dena jaso imar da. Eta hori, gorra. Bakizun hor gehin gorra da hori. Goizeko ordu bitan, ordu nahi genituen normalen 2 saio genituen, 8:10 edo, eta gero afaldu, festata jute ginen mintzat, eta gero 11:00 ordu bikarte adibidez. Eta gara, ordu bitan gauza jasotzen hasi imar da, eta txar. Bestela, ez dauketola gogoan nola saio berezirik horrela, ez dauket horrela, eta txarraik ere ez. Guk batea eta beze bile ginen, da gustora, seguro momentu txarrak izango nituelare bai, baino ez dauket bat ere gogoan, Gustatuko bintzateko kitsi hemen egotea jakitzeko. Baino ez dauket horrela, baten da beze, horretxara jun, eta obalarrina jun, eta bidanin, adibidez, bidanin ere oso guztua. Porque festata jun, eta dena festa bukatu, eta hango gazte batzuk, gehiago, eta han zeitu genuen, beste baterie, beste batek jotzen, eta zeitu gauean, eta, hori politia zontzan ere bai, baino horrela, ez dauket horrela, ez goxoik, eta ez mikatzeik ere, ez gogoratzen. Bira, nire naizela inoi sekula musikari izan, baina podcast hau egiten, beti txustakin kotxean gatozenean, beti esate, orain montatzea. Eta beti da 2 ordu lehenago, hau dena prestatzeko, gero grabatu eta, desmontatzea. Alduanean horri esaten dio, eta izu, desmontatuko ez duzuk. Desmontatzea okerrago, porque bentik indarra da, ez zu hasieran, baina gero, gero dena biltzen azteko, dana gaina lagun guztik alde egiten dute, lagunek egin dituzte beste lagun batzuk, eta gurekin entotzen zinak, eta behaiek dantzain dute, eta hori, eta ezagut juzte, eta haiek kanpoa. Eta zu ez zinen bateri jolea.
Oieta mate zama, gero bateria desmontatu, eta... Bai, baina nien nitok ez da ontzea pila, altaboz pila nituen ere bai, bai, ezakit, lau o sei izango nituen haundik, eta... Dago pixka gauza bat ez buana asko aldatzen, ezakit, seguro, beti galdetzen dizuetela, baina bigarren grabaketa galdu egin zan, egin zan, bai. Eta bai dokumentalen ikusten dela, zeratik ez genuen ale bat etxera erama, nola, baina berriro grabatzeko intentziorik edo, zerbait egin beharko dugu, grabatu behar, ja, abestiak egina zauden. Ja, binotena galdu zen. Adibidez, bi kantan hitzak jaso ditugu, norbaitek baitzarela legorretako apeizak edo grabazio bat egin zuen, bezak 1978an edorla, eta oain bere etxea ustutzen hasi dinen, ikusi dutean kaseta bat edo zegoela, eta agertu da... Peñatek ekarri du. Pues agertu da zinta bat, eta zinta horretan etxekiten nor izango zen kantatzen ari zena, eta Peñatek esan zen, zuek altzeatzen eta noski gu, bi kantetan gu, gero Lourdes Irondo, eta horrengo kantan. Baina hortik rekuperatu ditugu, bi kanta, bi letra, bi hitzak. Eta hori dena galduta ditugu, guk ez genuen batera importantzik eman, guk egin genuen hori bizi genuen, eta jazta, ja dena aztuta, ja. Hau da, justo, 77an, lehenengo prentsa rekortea hola topatu nuena izan zen 77ko iraian edo horrela, legorretan jotzen dutela kontzertu bat, eta oraindik etzokaten bateria laukotea zian. Eta hori izan duna, eta lehen esaten duna, zenbat informazio godan edo galduta edo norberaren artxibo pribatuetan, eta hori legorretako apaiza hiltzanean bere sotana aurkitu zuten informazio. Disko argazkiak eta grabazio batzuk. Eta tartean grabazio hau, ez? Eta kontua da, gero egun nintzen lotzen, eta esan, ostras, Lourdesek eta joten dute, Euskastolen jaialdia da, ez dago bateriarik, lehenengo prentsa rekorte horretan agertzen argazki bat, laukotea direna. Alegia, prentsa rekorte horretako grabazioa dala hau. Eta, hau da, rekuperatu dian bi abestitako bat. Hau da, Consuela Kapalidez. Nintzat, hogeita zazpin bari bazan ikusten urten bertan agertu zala, egin zutela kanta hori, Procol Harunek, oso azkar ibiltzegin. Akaso geratu zaizu zerbait beraien grabaketa galtze horrekin edo zu orain zinegintzan edo grabaketatan ibili nahi izateko horrelako produktora bat egin dezue eta gainean ez dakit historiakoen erlazionatuta, baina historiatik zatoz? Txirritako, besti aizeak ekarri du handikan onuntza eta gerostik hemen abil bideo gintzan, baina ez da, ez horregatikan, baizik eta, bestetik gabe, egian kuriosidade horrek bultzatuta eta nik hasi nintzen bideo gintzan, zombien historia bien gatik. Esan nula, egin bar da zombien pelikula bat, kamara bat hartu hasi nintzen grabatzen, eta konturatu nintzenako bideo grabatzen nituen, eta baina hemen Eta nola historia ikasi nuen, gertatzen zait naturalki gauza askon historia hezkuntza eta bideo gintzarekin lotzen ditutela, eta hortan aritzen naizela. Tartean ikusgelako historian interesgarria da, eta jarraitu ezak ez dute ikusten YouTubeen eta Wikipediako saretan. Lehen esan dezun aletxoekin, ez dakit norekin dizeiten nun orain dela gutxi, esaten nula, eske garrantzitsuagoa dira, zerbait egin nahi dutenak, eta jakituri askorik gabe egiten dutenak, profesionalizatu eta ondo egin nahi dituzten horiek baino, zeren horiek ez dute inoiz ezer egingo. Hau da, zuk zinetik ez zatozen arren, zerbait egin nahi zenuen eta egin zenuten alako embajada bat, trilogia bat, eta zombi, eta gustora ikusten den horietako bat,
Qué huevos, esa. Baina, bueno, eta hemen daukagu Steven Spielberg. Da hor dagoen txistetako bat, baina, bueno. Baina, gero, beste batzuk esate dutenak, ez ni zinea ikasiko dut eta bakarrik egingo dut ondo balin badakit, eta profesionala balin banaiz, eta horrela, gure bai podcast hau egiten gabiltz eta hemen esatari lanetan dago, bueno, en fin, ez da berena, baina, bueno, baina, horrek balio bat daukala. Azkenean gure kulturan geratuko diena dira zerbait egiten duten horiek, naiz eta ez izan honenak edo izan, ni balio asko ematen diot. Nik ustut gauzak egitea garrantzitsua dela eta gauzak egin behar diala, eta segura eski hemen gauden guztiok egiten ditugula gauzak, txikian eta norbera bere lekuan, baina gauza txiki horiek guztiak garrantzitsua diala, naiz eta garrantziarik ez eduki. Eta garrantziarik ez dutela garrantzia. Eta horiek guztiek, akumulazioek, bestakit, dantzan ateatzen danak, erraldoien zea jartzen dunak, edo bestakit, edo irakaskuntzan nahitzen danak, edo denok, eta gauza guztiek garrantzitsua dira, eta horrek egiten du. Erreintza orduan gauzak egitea, itxoen beharrean ondo egitera. Ondo egitea, hobeto, baina, bueno, bestela, gauzak egin, eta horrela atera daitezela, zer bestela esperoan geritzen batzutan, eta... Zuek hasieratik izan zenuten kontzertu asko emateko nahi hori, edo zuen artean, gure artean egingo dugu zerbait, eta horrek eraman zintuzten gero, jodezakegu herriko jaietan, Guaz eginen eta gogoratzen naiz, etorri ziela, bueno, igeldo lehen genuen, ez igeldo baino lehenago genuen esklabaz, lehen ozan hor antiguoko kolegio bat zegoen, esklabaz zana, egoen ja hor, ez dago itxiturarik, baina hor egin genuen. Eta nun seminaren agertzen dien eska batzuk, aldezka berjungo ginen bera kantatzea da. Gorri jarretan ginen seguro, eta horra hasi ginen, eta gero hortik eustet igeldora jun ginela, baina izenik gabe. Ginen izenik gabe, eta hango apaiza jarri zigun izena. Gero ja kantatzen nahi ginela, jakin genuen enara ginela. Eta pues oso ondo. Eta horrela segitu genuen, pesatzen dut gure gana etorriko zirela, eskaerak etorriko zirela, batea eta besta, bat zere ikastolako jaialdietarako. Eta hortik jungo zan pesatzen dut, herriko festetara, eta guztioetara, hortik hasiko zan. Ez dakit nahi gogoratzen, Eta gero ja, barkatu baino leheno kalbetek esan duena, behare moitze zala batea eta bestea, eta... Beraz, pixka gestionatzen zuna, produktore lanak edo, ez? Bueno, ez dakit, porque... Dirua. Oie, ez dakit, diru asko etzan izango. Bueno, eosik genitxun, instrumentu batzuk, eosik genitxun, baina, bueno, eta egie da lehenengo gitarra, Benito Lertxun dina zala hori, bai. Kitxita hori jun ginen, hori ora, eta tren ezun ginen, eta Benito horiekin erlazioa genuen, eta eosik genuen bai. Beste bertxioa dago, Zaizoi Bele eriz Zapienek egin zuen dokumentalean, eta beste bertxioa dago, hartzen da Benito Lertxun, etorri zitzaizkian amezketako bigazte eta gitarra erostean oseke, eta justo beste kontrako zeotikak kontauta dago eta interesgarria ikustea. Ez gufun ginen hauntza erostea, baina ez amezketako bat eta besta lehorretako, baina seminariotik. Berezako amezketarra, klaro. Berezako amezketarra. Ja, bai. Baina gero gaina larraitzen esaten dana, argie, kafea, jartzerakoan argia jute zala, hoi ere, uste, joxean hartzek edo esan dako zerbait dela, baina nik hori badak egun egin zala, eta izton, hotza egiten zuela, eta zegoen intza, eta ni beti gogoratzen naiz, mikrofon hartutakoan, zartako ematen zizkina askotan. Mikrofonak, bai, zartako. Ez zeneukaten pide mikrorik. Orduan, bai, zan, baina baitare kantatzeko askotan, mikrofon askotan hartu, eta horrela, baina zartakok, eta baina bestela argi jungo, zan. Hori arrisketsua, Bai, dena zan oso arriskugarria. Dena zan. Hor, larraitzeko kontzertuak zer edo horren ondorioak, zuek larraitzera iristen zatenean bakizue izango dela azkeneko kontzertua, edo horren ondorioek baldintzatzen dute azkeneko kontzertua izatea? Nik uste, moitu ginela eta horrela atea zala, porque ja denbora gutxi genuelako, gu bagenekien, urrungo urtarrilan edo kitsi bazi joala soldauzkara, eta gure aprililan,
Eta, bueno, bea eta igual Meltxor edo Antxon ere bai, urtarrilan. Eta orduan ja, pentsa, hau da urria bukaeran, azaro hasieran, así que beste denborek ez genuen zertarko denborarik. Eta, bai, denborakatik. Eta ondoren sortu zian alako, pues, zakit buluak esan, edo alako artikuluak, Fake news. Bueno. Akelarrea, drogak... Bai, azkenean, nik nintzen gogoratzen, baina binatek atea ditxulako papera, baina nire izenean zegoen, bueno, nire bine nintzenan antolatzen. Zenbatekoa da multa? 10.000 pesta. 10.000 pesta, bai. Zakitzen baden. Baina dana oso legalizatuta zegoen, nik baimenak eta askatu nituen gobernuen, gaintza ozean, abaltziketan ere bai, terreno nagusiari ere bai, bere baimena nuen, baimen guztik zauden, baina ez dakit zergatik eman ziguten, gero, abogadu hartu baretzan genuen, Bandresekin ibili ginen, eta baina ez dakit, gero jasotuzka jun ginen, da ez dakit gertatu zen, horrekin ere, ideiek ere. Ez dakit zertan gertatu zen. Eta hortikan, ez dakit zuk aurkitu zenuen, edo ja etxean bazen eukaten liburu hori, La escandaloso aquelarre de la Raitz, Bartolomé de Armuñeta, ez dakin orden, baina izen hori ezagun egin beharko genuke pixka. Uste pseudonimoa dela. Eta nik liburua nekin existentzia, baina ez nekien, eta gero Xavier Belantzakoak, ez dakiz zeinik bazeukan, posterra ere baten batei gordeta, eta topatu nun bidean, eta zientzia fikziozko novela interesgarri da. Osa, entzuten ez zu, eta bai, osa da, maravillosoa. Kontatuko da pixka bat, zertatik, Juan. Bai, larraitzekoa, izan zan hori, antolatu zutela, pixka bat guztok eta alako jaialdiak entzunak edo gertatuak ziren 2 urte lehenago, 79an, eta pixka olako zerbait egin haien Euskal Herrian, haien azkeneko kontzertua izango zala aprobetxatuz, eta orduan hori txindokienen magalean, ez? Eta hainbat talde asko zian ez doka amairukoak, eta baino enarak ekantolatzen zuen, da haiek azkenak, edo baina horiek, eta hori pentsatzen zute jongo ziala laukatu, eta ez dakit zifrarik ez doka, baina 5.000 bat izango ziala agian. Batzuk 2.000 eta beste batzuk 20.000, ostras, margenak, Ez, jende asko, gertatu zen, jende pila bat agertu zala, propaganda egin genuen herri, sarrera 25 pesta zen, eta gauko 10etan hasi zen. Eta tiendea kanpainetan eta jende desente juntzan. Aurreko junginen prestatzea eta hori, eta herri batetik hartzen genuen, plataforman bat, edo guk tarimak, eta herri zerri biltze ginen, eta horrela. Eta, jende asko ez dakitzen bat. Ez dakit, argazkik ere ez dago, orduan medioik ere zegoen, eta... Baina argazki bat zegoen kontua da, bakizute hori, filmen ikusten dana, dagoela zulo beltz bat, enarak egiten guztia desagartarazten dula, eta larraitzeko kontzertu hortan, Mikel Laboa eta Marisol Bastida birizien argazkiak ateratzen, eta karreto osoa zeon, baino belatu intzan, da argazki bakarra salbatu zen, hor ikusten dana, publikoa, baina gero hori... Errepidean, kotxekin eta... Osa, holako, baina bilaketa horretan zehar, topatu nun beste argazki bat, ikusten dana jot naita besten, kitxizeekin, estinuz gitarrakin, eta bakiku bertakoa dela, zetik ikusten da sokako urkatzea ze hori, baina hori kolorean da, eta beste txuri beltzean, horrek ematen ditzera, bi karrete gutxin zeon goziala, baina euskakon dago, edo igual argazki bakarra, edo, baina bat zeon, baina hori antolatu zen gauza guzti hori eskutatik juntzen, gauza improvisatu izan zen, eta... Baina gu bakarrik ez, tabernariak ere generoi gabe geratu ziren. Ezer gabe gatu ziren. Eta badakit, ne amak adibidez, eta ezakit, kitxin amak ere bai, baina kafea adibidez legorretan egin, eta kotxen ematen zutela, toda letxe, zehara, larraitzea, eta larraitzea kafe hartzeko, eta horrela, ibilitzela batzuk ibilitzela, batea eta besteak horrik, eta horrela. Etzean generik ere, gero tabernarek egatu zinen ezer gabe, eta... Baina, gero erabili... Ez genuen uste... Gau luzea, ardorik gabe. Bai... Baina erabilizala nik uste dut gero pagaur bezala hori frankismo hau iruita maika da, baina faltazien urte batzu, baina pixka bat
disiplinatzeko gazte jende hori, eta pixka bat askatasun egarri horrekin zegoen jende guzti horri, hori toke bat emateko, eta bai elizatik, prentsatik, gobernutik, eta estamentu guztietatik eragin zitzaiela, eta horren ondorioz, egon zian, bai, aterazan larrezkoak liburu hau, baina ere bai artikulu asko, Nafar egunkarietan da horrela, ez doka mairuren kontrakoak. Eta honen arira, ez doka mairuk galera zizioten de facto Nafarroan jotzea, eta eta hor dik gutxira desegin zian, alegia izan zen pixkat, azkeneko tanta ez doka mairu estokada emateko, ze berei ezian ezagunak, eta berei egin zieten erasoen eraki baino gehiago, ze berei ezian ezagunak, orduan, ere bai izan zela motibuetako bat, eta esan daiteke aitaren kulpa batikan ez dut amairu desagertu zala. Orain humore sartzen dugun arren, liburu hori edo artikulu horiek irakurtzen zenituztenean, humorez edo rekotxineoz edo hartzen zenituzten edo beldurrez. Ez, beldurrez ez. Hoi gainean nik ez egin noiz ateako zuten, igual ja... Iruita mabian. Bueno, ja soldauzkan ginen, ja, segura asko, edo soldauzka juteko... Bueno, eske dia... Hor jartzen du, hilabete bat. Artikulo bilduma bat dia, orduan dia, artikuluak ateratzen joten dia, egunkari desberdinetan, argian bertan ere ateratzen da beste bat, eta arantzazun ere bai. Orduan da rekopilazio bat artikulo guzti hoiena. Eta hori, eta Bartonedar Muñota, pseudonimo bat izango tezan, zetikan gero denuntziaren gurutzaketa hortan, zetik, bai, multa jartzen diote aitari, baina gero berak abokatua denuntziatzen du Muñota por calumnias ez dakizer, orduan azten dia bi abokatu bereien artean hitz egiten, besteak esaten du, no existe Muñota, no, ez dago, en el periódico ez dago inorri zen hau Bartonedar Muñota, orduan inventatu intzun, bueno, kriston zea dago, eta bai, seguraski pseudonimo bat dala, eta zaki zen izan daiteke. Bai, Nafarrak, seguro. Pensamiento Navarroko izango zen, seguro asko. Oie, bai, baina, pertsona zen den. Oiekin, ni bintzat idatzi batean edo oiekin sartu nintzen, ere bai, abogado baten bidez, dola, baina, bueno, ez dakit. Bueno. Ez dakit zertan gatuko zen, soldauzkan. Orain humore sartzen dugu, bai. Hor artikuluak ez dauka desperdiziorik, dokumentalean ikusiko dezuenez. Baina, bueno, dokumental hontan ere bai humorea badago, zu atano dedez, edo, bueno, trela joia hortatik zatoz, baina dokumentalean zehar baude sketch txiki batzuk bezala, diruarena, edo nola egiten dute enarek. Nola egiten dute, xiu, tiu, kiu, eta zu zapatillekin egiten zarata hori, eta horrelako detaile pila bat daude, kentzen diotena pixua, kentzen diotena galako dramatismo bat de... Karo, zati, dokumental bat hitz egiten dezunean, talde... desagertu zen talde baten inguruan, egin daiteke dramatik edo galera hortatik, edo, bueno, kendu dezakegu pixu pixka bat, olako humore puntuak sartzen. Karo, jakin da zun ondi izatu zen, hor ikusten dugu zure marka. Niretzako gutxinez, ez? Nola izan zen momentu hori? Osea, badakizu, hemen humorea sartu behar dit, nire modura kontatuko dut eta... Bueno, batzutan da pixka bat, narratiboki ondo datorki dalako, edo azpimarratzeko, edo, bueno, iruten zait, behin ja zapatillena entzuten dezunean tamotxiena, seguraski bizitza guztien zer, jakingo dizula desberdintzen enara baten soinua. Orduan gero lagungarria da, hortik aurrera, porque dokumental guztien zehar entzuten da enaren soinua hasieratik. Orduan, bueno, gero detektagarria da, eta orduan, pues, bueno, narratiboki ere baliagarria zen, eta olako elementu guztiak egin ditut baliagarria zialako agian historia aurrera jarritzeko, edo azpimarratzeko gauza batzuk, edo gogorazteko, eta edo, bueno, simpleki, pues, horrela ateratzen. Baude, gero ere bai, zu gandik ateratzen dien gauza batzuk, dokumentalan borratu itzazkezunak, baina hor uzten dituzunak, zoaz timbrea jotzen, masajista bila eta horrela, eta ala ere, ez da hor, da beste ate baten edo beste lokal baten, eta ala ere hori uzten dezu, oye, que estoy buscando eta hori uzten dezu. Hori humoretik hartu daiteke, gero ere bai, enara grabatzen, me cago en Dios! Hori usten dezu, hau txakendu dezakezu, eta hori usten dezu.
Horrelako puntuak, Bai, bueno, nik uste dut esanguratsua dialako, ni retratatzen abelako ikusten como ze txorak egiten izen, da beste batian, bueno, bilaketa horien como desbiderazioak eta frustrazioak eta horrela ere bai, eta, bueno, arnaz horiek ere uste dut beharrezkoa diala, eta, bai. hor daude detaileak, ez dakit norbaitzek ikusi duen, baina bukatzen da Larraitzeko kontzertu berriarekin, Rudiger, Lider eta Moranterekin, baina dokumentalaren hasieran liburutegi batean agertzen dira Rudiger eta Liderren disketa liburuak, hor perla bezala, justo gainean itunen artean eta Bibliaren artean, pom. Ez da konturatu. Ez, mira. Hor dago, liburutegian Biblia eta itunak eta hor musika hitz egiten zaudenean. Ez que, gehien izan zen sorpresa izugarri, porque nire guztoko Amorantenik oso pila gustatzen zait. Eta Lider zer esanik ez. Lider da, eta gero Rudiger, Willis Drummond eta ezagutzen nuen, eta horrela. Eta, bueno, beste kontzertu bat ere bai, entzun da, eta horrela. Eta horren bat zien, hiru talde edo hiru taldek gustokoenak, netzako, bueno, gustokoenak edo gustokoenetakoek bintzat. Zuek proposatu zen den egiteko bertsioak? Honek esan dakoan, hauek etorri, kartela erakutsi zin, ez da posible, hauek gaina, eta biriko zan, guk nio etxarrik ero ere bai soinu, bueno, grabaketa. Bai, hori ondoren izan zen, bai. Ez, grabaketa ez, soinu postproduzioa, bai. Bueno, eta bateriak, eta musika nasketa, eta bai, postpoan guztian zehar, bai. Baina, bai, proposamena otanien, eta gaina divertigarra irutzen zitzen, bertsioak egiten zituzten talde baten bertsioak, edo bertsioak egitea, eta bai, eta nik, bai, hor, aipatzen da pelikulan zehar ere bai, nola bigarren disko hori desagartzen dan, eta erretzen dan, eta ez dagoen ezer, eta bar. Baina nik bain nuela, lehen esan izu, eta ziren, elkarrizketatzen hasi, eta ez nekin norbaitek hitz egin nahiko zuenarik ere, zikira dokumentalik existituko zen, edo ez. Baina disko horiek agartzen dienak aitaren liburuen artean, idea beriak dialako, berak etxean dituen liburu zea dialako. Nik bain nuela asmo bat hor kontzertu batekin bukatzeko, baina ez nekin zikira dokumentalik engo zen, orduan kontzertuare gutxiago. Eta gaina egunean bertan euria egiteko azan, en fin, dena gaizki ateatzeko zea aukera askorekin, eta baina, bueno, grabatu genuen, eta grabatze horretan, pistetan grabatu genuen nahi, eta ze modu horretan, gero, diskoa viniloa atera genuen, eta vinilo horretan gorde ditu, enaraken 79ko diskoaren abesti remasterizatuak, eta Larraitzeko abesti horien ere bai, ez? Orduan nolabait existitzen da enaraken bigarren disko bat, eta nolabait, ez dakit, bigarren buelta bat edo bizitza bat edo ematen diogu, eta horregatik garrantzia berezia dauka diskoak, ze jasota gelitzen dalako fisikoki kapsulatuta elementu fisiko batean gordegarria, eta tokadiskozik ez bali madaukazu ere, abasos bezala oso ondo funtzionatzen duena. Eta orduan, baina, bueno, garrantzia berezia ematen jotela hori, ze, bueno, ez dakit. Nolabait, bigarren disko horrek existitzen duelako, nolabait. Edo nori ez diote ematen argia sariak, zer suposatu du edo nola iritsi zen? Bueno, sorpresaz, porque ez, hor, izton jende pila, bueno, ez dakit ni nola funtzionatzen duen, baina, bueno, ez dakit sorpresaz eta oso pozik, bueno, ez dakit, nola baita... Rekonozimendu bat. Bai, baina, bueno, euskalgintzaren munduti datorren rekonozimendu bat izan da, posazkoerekin eta hori, ez, horra aipatzen nuen, ez, baliabide gutxirekin, eta filme bat bera egitea, eta baliabide gutxirekin, eta desertu hori zeharkatzea, momentu batzutan desesperatzen zea, eta zer duzula zertako balio, eta etxitzen dezula, eta baina, bueno, nolabait bukatzen, ez dakit nola demontre bukatu egin dan dokumentala, bueno, desertu hori zeharkatzeak merezi duela sentiaraztera eramaten duen zerbait da, ez? Rekonozimentu bat eukitzea, are gehiago mendi datorrenean.
Hala ere, lehen galdetu ditut, beste proiektu bat, eta esatez, orain Ez, porque, bueno, lehen esan zenun, baina ni ez naiz zinemagilea konsideratzen, orduan, ez, bide luzeak izaten dira, desertu luzeak izaten dira, eta, bueno, horretarako gaude beste nabigatzaile batzuk, eta beste batzuk egingo dute zinema. Bueno, bago ere bai Bandcamp bat, azti begia izenekoa, zure, zuen, proiektu ezberdinen soinu bandak entzun daitezke bertan. Agian hau, niri harritzen nau nahiko ezberdina dalako, enarak egiten zuten soinutik, hau dauzka estridentzia asko eta horrela, eta bai harritzen hauela, baina nola iritsi zineten soinu banda hori egitea, edo nori eskatu zenion? Bueno, hasi nintzen ni gauza batzuk egiten, eta gero Joseba Irazokiri eskatu nion besti batzuetan laguntzea, beste batzuk berak egitea, ze, rock, soinu, bere gitarra horiek, estridente horiek uste dut oso karakteristikoa diala, 60. hamarkadako psikodelia edo rock gogor horrenak, ez? Bueno, ez dut esan nahi Irazokiko hori denu baizik, eta gitarra hori ateratzen nion zarata horiek oso gorazten diatela bai pixka bat psikodelia hortetik gainera. Nik nahi nuen egin hasiera nahi nuen egin hori agurra eta belatxarenaren abestien arteko nasketa bat, pino gitarreo batekin, eta total kasualidadez berak egina zeukala hori. Orduan, ez nuen, ate egokira jo nuen, eta gero etxarri beak ere bai lagundu zian bateriak eta hola batzuk grabatzen, eta filmetarako musika ikusten nuen, pixka rockera jongo zan zerbait, baino zerbait elastikoa ere bai egin behar duzu, kontakizunari gainetikan ez gaientzeko, ez? Eta orduan, koltsoi moduko batzuk dia, baina guztia dia, enaraken bertsioak, 3 abestien bertsioak dia. Leku batzutatik estiratuta, agur eta belatxaren ezik, baina guztia dia haien bertsioen bertsioak. Edo berrirakurketak dira. Eta gure katua petxitxire, bai. Bai. Baitare. Tartean. Baita. Ez dakizue galderarik daukezuen, norbaitek zerbait galdetu nahi bali badu, hemen mikrofono bat daukagu. Bai, zerbait da, ez? Libreza, Bueno. Zerbait geratu zaizu, esateko? Edo, ni usteet, olako zerbait eskatu zenean, behin dokumentala amaituta, gauza batzuk gehiago aurkitu dituzuela, igual zan zinta edo. Hau prozesuan zehar topatutako zerbait da, baina gero, bai, baina eta esplikatuko izu, orain dela gutxi argazkiko karneta renovatzea zijoala, ez dakizte gauza bat topatuzula. Orain dela 2 hilabete. Bai, kitxin argazki bat, karneta tamainoko argazki txiki bat, eta atzen, eta ikusten da akorde batzuen progresioa. Eta notak farfisa organoan nola jotzeko. Bai, nola jore, bai. Ez nahi gogoratzen, flautako zerbait, eta ezakitola beste bai, nota batzuk, baina, karo, karneta argazki txiki bat da, eta atzen gaina bi tonalidadetan daude, progresio. Eta kitxita, hau ze kantadeak, eta akorde jot, hau eta beste, ez dakigu. Ez dakigu ze kantadan. Baina, orain aitzaki horrekin... Horrekin jolasten aigeala, horrekin da beste batzukin, baina jolasketak. Ikaragarria da, ze paper falta zeneukaten hor atzean idatzeko. Edo buru txarra, ez da? Gorte eta eukitzeko. Bueno, Laizter EITB-en ikusgai, dokumentala, noizko baukezue fetxarik edo? Kainatik aurrera, baina ez dakit noiz izango da, hortikan aurrera. Kainatik aurrera, apilan gaude, bai, lasai, podcasta igoko dugu dokumentalan ondoren. Hortxe hongo da. Bueno, eskerrik asko. Bai, zurei. Eta zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko. Bat ez zuri. Zure sorbalda gainean erori da euneko haundi bat. Baina aktore lanak ere oso nahi izatea. Hasieran lehenengo sekuentzia notatzen da zaudela pixkat.
Zakizegatik jarri dian kamara bat, seme honek hemen aurrean. Gero ja bai bukaeran, kafe hartzen dezue, baukezue plano bat. Ni konturatu nintzen pelikula bukatzerako, beraik dizian, 77tik 71-ra. Eta konturatu nintzen denbora gehiago pasatu nuen ni dokumentala egiten, haiek aktiboan baina. Zenbat iraundu? Ni 7 urte idazten hasi bukaera arte, aktiboan izango zian 3, baina lehenengo zirriborrotikan hasita 7, así que hortan irabazten diet. Zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko ona etortzeagatik, eta mesedez, txalo, bero bat emango. Marruma kulturala.